Hori eta eskerrak, Ze lortu dugun Champion plaza hori eta Erreginaren kopan bigarren izate hori zuena dabe bai. Azkenean, afizio gabe, esponsorik gabe, instituzio gabe, talde gabe, ezin izango genuke hau aurrera atera. Orduan, zuek ere Donostia guztia eta Gipuzkoa guztia zoriondu nahi zaituztegu lortu izan dugu merito honengatik, Espero dugu hurrengo urtean denok eta alba da gero eta jende gehiago hori disfrutatzea, partidak ikustera etortzea eta zu guztiekin konpartitzea guretako izugarri izango da esperientzia hori. Uste dut urte asko dara matzagulan taldeak bai instituzional mailan eta bai joko mailan ere goren dagoen maila horretara heltzeko, Championa jokatzeko lortu dugu eta espero dugu hurrengo urtean zuek